Bukatzeko eta zuek ere lan pitxin bat egin dezazuen, laugarren poema bat entzungo dugu. Gabriel Arestiren laugarren poema bat. Badakizue, hartu boligrafoa, hartu papera, eta idatzi bertan poemari buruzko zuen iritzia. Ondoren eta bukatzeko klasekideen aurrean agertu. Ni banoa, aio. Nire aitaren etxea defendituko dut. Otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra defenditu eginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut haziendak, soloak, pinudiak, galduko ditut korrituak, errentak, interesak, baina nire aitaren etxea defendituko dut. Armak kenduko dizkidate, eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate, eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besori gabe, bularri gabe utziko naute, eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilen naiz, nire arima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik.